Egun on denei eta eskermile baztanera turbiltzeagatik. Ongi etorri. Herri antolamendua herriazitzaileen ikuspegitik jardunaldi eta aldi berean liburuxkaren erditzegunera. Kontatuko dantzuet labur-labur egitaragua nola izango den eta gero hitzen badendien Nizaskun Soto iritikatetik solastuko da. Maite Azpiazu oinarriko kide bezala liburuxkaren eta liburuxkat izan duen ibilbidean inguruen solastuko dire. Horren, goiza holasiko dugu, gero 3 esperientzia erreal sentitu eta bizituko dugu, baztandik, garaiotik eta zaldibitik etorri zaizkigu kontatzera. Atsedenaldik ikibet izango dugu eta gero pultzuen salto ingo dugu bertzaldera eta Argentinara bidaiatuko dugu. Ulai 75aren laguntzaz, Namanjovitx izango dugu esperuan. Bazkaltzeko tartetxo bat geldituko gara eta txaldian inguru interesgarri batekin nolapait teoriatik praktikara salto egin nahiko genuke eta kabaian antzerki goxo batekin akituko dugu. Orden ongi etorri, oinarri eta iritik ateko kide guztien partetik gozatu eta ea egun aberasgarri atratzen. Ez dugu inango dudik. Esker mile. Egunon, eta eskerrik asko, beste behin gure deialdi bati erantzuteagatik eta gaurkoan elkarrezera gerturatzera animatzeagatik. Guretzat gaur egun garrantzitsua da, ze herriazitzailearen filosofian sakontzeko mugarri bat hartzera gatoz. Orain arte herriazitzailea landu ez genuen ikuspegi berri batetik lantzeak, hirigintza edo herri antolamenduaren ikuspegitik lantzeak, aukera berri eta interesgarri asko zabaldu dizkigulako. Oinarritik hezkuntza ikusteko daukagun modua adierazteko eta herriazitzailearen filosofia egituratzen dugun giltzarrietan sakontzeko aukera berri bat ematen digulako ikuspegi honek. Eta gaur, egin dugun ibilbide hau, ibilbidean zehar ikasitako guztiak zuekin elkarbanatu nahi ditugu. Sarreran, karpetetan banatu dizuegu herri antolamendua herriazitzailearen ikuspegitik liburuxka eraikuntza kolektibo bat izan da. Iritikat eta oinarri elkarteko kide, elkarrekin eta elkarrengandik ikasiz egin duguna. Herriazitzaileen sareko parte zeaten herri ia guztietan, ari zeate edo aritu izan zeate espazioak, parkeak, modu parte hartzailean eraldatzen. Iritikat eta oinarrik ere, Euskal Herri luze zabalean, prozesu parte hartzaileak sustatu izan ditugu espazioa eraldatzeko. Eta esperientzia horietako bakoitzean bizitakoak eta ikasitakoek parkean modu parte hartzailean eraldatzetik haratago joateko nahi bat eta behar bat sortu dizkigu. Zergatik izan kontuan aurretan erabeen hitza bakarrik parkeak edo eskolako patioak eraldatu nahi ditugunean. Zergatik ez izan aurretan erabeen hitza kontuan bestelako esku hartze urbanistikoetan. Zergatik ez antolatu herri oso bat, herri antolamendu oso bat, herriazitzailearen ikuspegitik. Hezkuntza eta hirigintza, lehenengo begirada batean elkarrengandik oso urrun egon daitezkeen bi arlo, bi egiteko modu bezala ikusten baldin badira ere, guk elkartu eta elkarrekin herriak antolatzeko proposamen bat osatu dugu. Gure herriak gertutasunetik, egunerokotasunetik eta haurtzaroak ematen digun txikitasunaren neurri politikotik berpentsatzeko proposamen bat egin dugulari. Oinarritik argi daukagu herria badela hezkuntzarako eduki, testuinguru eta eragile. Eta herria diogunean, herriaren alde gogorra eta alde bigunaz ari gara. Alde biguna izango litzateke herri batean sortzen diren harremanak edo hor artikulatzenen sare sozial hori. Eta alde gogorra berriz izango litzateke guzti hori gertatzen den espazioa. Eta biak elkarrekin lotuta daude eta elkar baldintzatzen dira. Iritikatekoek lurraldea antolatzeko 5 dimentsio dituzte. Lurralde osorako etorkizun orekatua, desazkundea,
desmerkantilizazioa, herrien birnaturalizazioa eta mugikortasunaren berrantolaketa eta herrien birjabetza. Oinarrik berriz herri hezitzailearen filosofia egituratzeko 7 giltzarri ditu, eta 5 dimentsio hauek 7 giltzarri hauekin nahastu ditugu. Haurtzaroaren kultura eta jolasarekin, feminismoarekin, parte hartzearekin, euskerarekin, bizikidetasunarekin, natur eta kultur ondarearekin, eta batez ere egiteko moduekin. Urtebete iraunden lanketa guzti honetan zehar batez ere hor jarri dugulako arreta, egiteko moduetan. Herri antolamendua herri hezitzailearen ikuspegitik berrantolatzeko proposamen hau praktikatik edo ekintzatik egin nahi dugulako, eta noski zuekin batera egin nahi dugulako. Behetik gora eraiki nahi dugulako hirigintza eredu berri bat, egunerokotasunean herritarrak dituzten beharretatik abiatuz. Herrietako errealitatea baino, errealitateak ezagutuz. Egunero gertatzen zaigun hori, pertsonala izateaz gain, politikoa ere badelako. Eta guztia haurtzaroaren kulturatik egitea proposatzen dugu. Haurrak eskaintzen digun txikitasunaren neurri politiko horretatik, eta haurtzaroaren kultura disidenteak eskaintzen dizkigun aukeretatik. Gaur gure artean egoteko azan, baina azken orduan ezin izan du etorri, Nora Salbotxi irakurri izan diogun moduan, jolasa espazio itxi eta akoltsatuetara mugatu nahi izan duten hirigintza politika gainditu, eta gure herriak jolaserako kontinuum gisara ulertu eta praktikatzeko espazio moduan berreraiki nahi ditugu. Espazio publikoaz birjabetzeko eta bere balio simboliko politikoa erradikalki eraldatzeko ariketa bat eginez. Arloka, adinezka, eskubidezka eta boterezka konpartimentatuta ditugu egun gure herriak. Eta horrek ez digu elkar topatzen uzten. Horrek ez digu elkar harremantzea ahalbideratzen. Adinartekotasuna, diziplina artekotasuna eta bizikidetasuna ahalbideratzeko bestelako hirigintza eredu bat behar dugu. Harremanei eta elkar topatzeko leku eta momentuei garrantzia emango diena, eta herritarren parte hartzea sustatuko duena espazio publikoa. Finean, bizitzeak merezi duen herri bizigarriagoak sustatzeko hirigintza eredu parte hartzaile baterako gakoak bildu ditugu liburuxka honetan. Paradigma aldaketa ekar dezaketen politika publikoak egiteko modu publiko komunitario bat proposatuz. Udalgintza eraldatzailea eta herrigintza hezitzailea sustatzeko. Bueno, entzun da, ez? Bai. Bueno, Maitek ondo kokatu du, ez? Markoa ipini dio gaurko egunari eta ni iritikaten kokapenetik osatzen saiatuko naiz. Eraikuntza kolektiboa izan dela aipatu du eta elkarlanean aritu gara aurreko ikasturtean, ez? Elkarrekin hausnartzen eta gai apur bat kontzeptualizatzen. Oinarri osatzen duten elkarteak hezkuntzatik, ez? Haurretan nerabeen ikuspegitik eta gu aldiz lurraldetik edo hirigintzatik edo lurralde ulertzeko ditugu 5 dimentsio horietatik. Eta, hezkuntza eta hirigintza batera joateak ere zentzua duelako eta elkarrekin joate horri ere zentzua eman behar diogulako, ez? Hirigintza herri hezitzailearen diskurtsoan txertatzea edo egotea ezinbestekoa dela deritzogu, eta ez soilik herria diseinatzeko baita dizik eta politika publikoak egiteko garaian ere, ez? Eta herri hezitzailez ari garenean, lurralde hezitzailez ere ari garelako. Eta, elkarlanean ibili garen ikasturte honetan, hainbat kontzeptu izan ditugu gure hausnarketa eta lanketetan. Elkar bizitza, herrien eraikuntza, herrigintza, hirigintza, horiek zer diren eta non uztartzen diren edo non uztartu daitezkeen eztabaidatu dugu, ez? Eta liburuxka hau bide horri ekiteko saiakera bat da. Eta Maitek azpimarratu du egiteko moduetan jarri dugula arreta eta hori izango dugu gaurko egitarau osoan zehar ardatz. Eta iritikaten esperientziatik saiatu gara guk ere horretan aportazioa egiten, ez? Udalgintzatik. Iritikaten ibilbidea, 9 urte daramatza udalekin lan egiten eta hortik egin dugu aportazioa.
Eta, bueno, egiteko modu horietan, gertutasunak ere baduelako bere garrantzia, ez? Eta ez bakarrik gertutasun fisikoak, baizik eta gertutasun instituzionalak ere. Eta azkenean, udalak dira herritarrengandik gertuen dauden instituzio publikoak, ez? Edo herritarrengandik gertuen ditugun instituzio publikoak. Eta orduan, udalgintzaren garrantzi hori balioan jarri nahi dugu. Eta, bueno, Maitek esan du herriak konpartimentatuak daudela, baina herriak konpartimentatuak dauden bezala udalak ere askotan konpartimentatuta daude, ez? Departamentu desberdinetan. Eta udal barruan antolaketa partekatu bat eman behar dela uste dugu, ez? Eta ez bakoitzak bere bulegotik bere plana idazten. Azkenean etorkizuneko erronkei aurre egiteko modu koordinatuan erantzun behar diogu, ez? Eta horrek ere emango duelako ikuspegi integral eta bateratu bat. Eta helburua bada plan horiek, ez? Norabide berean lerrokatzea eta batak bestea elikatzea. Uztarketa bat emotea eta bueno, udala barruan ere hirigintzak badu nahiko pisu, ez? Eta, bueno, udalak logika horretan badabiz, logika berean ere aritu beharko gara kanpo aholkularitza ematen dugunok, ez? Azkenean tokiko edo herriko garapenean, 3 eragile nagusik dugulako eraginez, edo hala ikusten dugu guk, eta, bueno, 3 erpinen aliantza bat izan daitekela, izan beharko dela, ez? Publiko, komunitario, kooperatiboa. Eta hor, sare publikoa instituzioak osatuko dut, ez? Herri hezitzailea garatu eta sustatzeko bitartekoak eskuragarri ipiniko dituena. Bestalde batetik, sare komunitarioa egongo da, herria hezitzaile izateko bidean beharrezko diren ekimen eta erronkak identifikatuko dituena, eta sare kooperatiboa egongo da beste 3. erpin horretan. Ekimenak egikaritzeko bitartekoa jarriko dituztenak, ez? Eta, bueno, gaur esango nuke hemen 3 erpin horiek osatzen dugun pertsonak gaudela, eta horregatik ere gaurko eguna mugarri bat da, ez? Euskal Herri mailan honen inguruan gauden esperientziak, elkarteak, kooperatibak, udalak, herriak eta pertsonak elkar ezagutzeko eta ibilbide honi hasiera edo jarraipen bat emoteko. Eta beste barik, eskerrak emotea gaur hona gerturatu zarete guztioi eta, bueno, espero dugu egunaz gozatzea. Mila esker. Esker mila, Izaskun eta Maite.